Nire referenteak nintza ziren, nerean euken hor 2 urte zaharragoa, Josun Aramendi, inguruan neuzkan beti referente ezberdinak edo bertsolaritza hegemonikotik aldentzen zirenak, eta nik horrela ezagutu nuen bertsolaritza, eta zirenek horri esker hasi nintzen bertsolaritzan. Egia da, agian nire belaunaldikideak edo bazirela gehienak gizonak, eta ez zirela oso nire lagunak, orduan sekula ez nintzen bertso munduan asko sartu ja unibertsitate gara irarte, uste. Eta nola izan zen hori esan dezu hain gaztetan etzenekala bertsolaritzako lagun edo etzinala sentitzen igual oso ez eroso, baina emakume bakarrenetako bat, dena mutilak, eta gero aldaketa hori, gaztetatik hasi, txikitatik hasi eta unibertsitate arte, noiz esan zenun, guai nahi dut profesionalki edo nahi dut jarraitu, nola izan zen aldaketa? Bai, profesionalki egia esan sekula ez dut planteatu eta sekula ez dut sinetxi alnuenik ere, aukera bat zenik, baina batxilergoan eta laugarren dela atxadiez kanpon egin nuen, orduan super deskonektatu eta batxilergoan ere bai, agian eskolartekora joan, urte guztietan ere nintzen joan, baina ja unibertsitatean ezagutu nuen beste bertsolaritza eredu bat, bertso erronda sortu zuten oian abartraketa adibidez, eta beste bertso poteoak nik hori guztian nuen ezagutzen, nik ezagutzen nituen BBK sariketa eta eskolartekoa, eta hori pixka lehiatik, eta da azkenean ja horrelako giroetan lagunak egiten dituzu, parranda lotzen duzu bertsoarekin, eta beste giro bat, eta ja hor bai engantzatu ninduen gehiago. Eta ze politxe, gero, Maitane be, alako jende ikustie, freskotasuna indarra dakan jende gaztie, kirol alorrien be pasatzen da, baina kasotan bertzolitzen. Bai, niretzako, bertsolariek daukate sekulako meritua, hor, bapatekotasun hori jende aurrean eta horrela kantatzeko gai izatea, niretzako txapelak entzeko moduko da. Ni jakin nahi dudana da, zenbatean datorren hori, berezkotik, bertsolari batek berezkotik zenbat dauka? Edo hori entrenatu egiten da, ikasi egiten da, edo ja barruan badago zerbait? Nik pentsatzen dut ikasi egiten dela, eta klaseak ematen ere, uste dut ikasten dela, baina batzuk deskaratuagoak direla bizitzan, orduan lotxa gutxiago dutela egiteko eta igotzeko holtzara, eta horregatik egin garela batzuk agian, ni protagonista hutsa nintzen umetan, orduan, pero lotxan egia da. Orduan, agian nire kide bat, nik bezain beste egin alzuen bertxotan, baina nik gogoa izango nuen momentu horretan harpatuko zidan hor, eta aurrera. Aiza, eta komentau dugu, honintza bere momentuen zure irakasi izen zala. Baten notak eta jarri izotzu zen? Ez, eskerrak. Ez, bertzolaritzan esan egoten notak. Obeto beharrako. Bueno, joko bat ingo dugu. Jarri honintzari notak, oina dibidez. Hemen ditzuti aukera. Nolako izan da honintza irakasle bezala. Bai, hori da, bueltan ingo dugu, claro. Salseu gustatzen zen. Lehen ezkuntzan bila moduen. Ez, hiru aukera dauz. AE, aurrapen egokia. AE plus, aurrerapen egokia plus, eta gero HB hobetu beharra. Bai? AE plus, hobeto da AE baino. Bai, hori da. Bai, aurrapen egokia, gero plus beti da geixa. Eta gero hobetu beharra, bai? Lehengu, azalpenak emoteko gaitxasuna? AE plus. Klasiek entretenei garrixak eitxeko gaitxasuna? AE plus. Claro! Etxeko lanen kantidadie? Bapes, ez da. AE plus plus. AE plus. Eta jarrera? AE plus. Bueno! Zena egiten osten zigone, berak flipatzen zuen gurekin. Bai, baina azkenean bertzolaritza da, ez duzunetari jarri behar, astean behin zoaz eskola batera, orduan, zu badakizu ez zarela euren laguna, ez? Trintxeraren beste aldean, zaude eurek ikasleak dira, eta zu irakaslea zara, baina, bueno, ez zara ere matematika irakasten ari selektibizatzen gainditzeko. Gauza relativizatu egin behar. Eta bertsolaritza jokutike asko ateakoa, oso zen jolastetik, ez? Gaina ume bat zeanean, jolastetik asko ateatzea. Zerkian egertatzea, oso ez. Bai, nego goan ditut bitalde egin eta herrimak asmatzen eta horrelako jolasak zurekin. Eta, belaunaldi barrixek eta aizazena ikuste dituzu, 12, 13, 15 urteko neska mutilek eta alorrontan. Nire sentsazioa da gerozta gehiago daudela eta azkenean hezkuntzara autoan emateak ematen ditu bere fruituak. Nik horrela ezagutu nuen bertsolaritza eta gaur egun gerozta ikastetxe gehiagotan ematen da. Eta horri esker uste dut gehiago datozela eta ezagutzen dutela pixka mundua, ez dela aina arrotza, gian lehen gazteentzat arrotzagoa zen. Eta gazteak eskolartekoetan ikusten da indartxo datozela eta gogotxo eta taldea direla eta... Eta ez iruditzen finaletan adibidez,
gero eta jende gazte gehiago ikustezuela ikusle bezala? Edo... Ez dakit. Inventau indet, Nik uste dut prototipoa bai aldatu dela. Hori. Agian, asko daude adibidez bertsolaritzara feminismotik hurbildu direnak. Asko daude gazteak, eskoletatik etorritako gazteak, ere bai, bertsoudalekoetako gazteak pila bat, horrelako publikoa dago agian lehen ezena egongo, suposatzen du, zurtsak jakingo duzuen lenguak nolakak ziren baina. Nik uste dut, eta argazki zarretan eta ikusten da, baina bertsolaritza gaztetuala, lehen bertsolariak ziren normalean gizon zarrak, eta orduan publikoa ere zen gizon zarrak. Bertsolaritza aldatuala, gazte gehiago egonala, emakume gehiago egonala, beste mota bateko jende gehiago egonala, publikoa ere aldatzen doaz azkenean zuzoaz identifikatuta sentitzen zaren diskursori entzutera. Garai bateko bertsolariak minesten ditugu, baina gaur egun ez dakit, Valentinen beite entzutera, zinateke joango. Ez ligukelago kantatuko gu identifikatzen gaituen ezer adibidez, baina, bueno, garaian aztertu behar. Bai, plaza aldatu ala, eta niri alaba txikien guras asko esan didate, alaba zure fana da, baina nik uste bakarri gaztean nintzelako, hor. Ulertu ziurrenik ez zuten asko egingo, baina ez dakit, beraien gandik urbilago sentitzen duten norbait. Nik txikitan esango baziazun bertsolari bat esateko, guretzako zan emakume eta... Sebastian gehienak mutilak eta Maialen Lujanbio. Ni Maialenek argazki bat txikitan. Zestuan, bai, fan bezala nintzen emakumia zelako. Baina hortaz kontura naiz, gero, gustatzen zitzaiten nik bertsoak ez ditut asko entzun ez dara. Bai, zestuan da hola, bai, onda desenteko afizioa, baina Maialen gustatzen zitzaiten emakumia zelako. Eta jazta. Eta hori ikusten da, gizarte aldatzen doian einien bebai, gustuek aldatzen doia zela bebai, eta referente barrixek sartzen dira zela, eta hori bebai politxe da. Aipatu izan dezu behin, saio osteko sufrimentua, ez? Horri bildurra zen niola. Zer zai horrek? Saio osteko. Saio ostean askotan norbere burua zigortzea, eta saioa busteun aldiz erreplikatzea buruan, eta zer hobetu. Bai, saio oste batzuk gogorrak dira, Bai, ez da? Beste batzuk sentsazio ona da, baina beste batzutan lar perfekzionistak izan hoi gara, eta... Hombre, ondo dago, exigenti xeti, baina puntu batera arte. Bai, eta improvisazioa denez ezkenean pixkat soldatu behar duzu, ez dela... Bueno, improvisatzeko almena eta edarra gainera geure laguna daka. Plaxa, ze lagun, zenboz, ondo? Ondo, bai. Usted, zerbait iritsi zaizula, ez da? Bai, honintzen dako esaten duzue. Hombre, bueltan dakagulako, de sorte! Barruan, horrekizu galderak, baina mendakotzu postala honintza. Bale, bueno, Aiza, esan nahi dut, hau da, badakizu Mikel Elizegi oporretara joan zaigula, orduan, neguan berak egite zuen The Short Test, nik ez dakit ingles berak esan ondo, eta udan niri pasatu dit, hori orduan bere postalak irakurtzen ditugu, kasu honetan, Benalmadenatik, eta Patadonalen zigiluarekin asko aldatu da, Benidorrekoa Hugo Chávezen heldu zen, asko aldatu da asuntua, bueno. Oi, honintza, Mallorcan egonaz eta holandez eta inglesa asko esan dozte, the short test, eta Mikel esauze biela. Mikel, the short test, hori bakarrik izate bide. Oso ondo, bueno. Orduan, hemen dago Mikelen postala. Mikeltxo. Gero letra ere, ojo, cuidao. Kaixo, bertso woman honintza, hori ni naiz. Orduan gure bihotzak, at the heart, to the top. Hemen nago, Benalmadenatik irtetzeko apunto. Postala iristen zaizunerako, Acapulco negongo naiz. Edo hori espero dut. Lehenengo ondartzaragoaz. Han pedalo bat alkilatuko dugu eta horrekin Acapulcoraino. Txingitzanga, espero bola ez igotzea. Don't up the ball. Itxasordian galtzen banaiz, lasai, bengala bat eta Aquarius daukat. Izango duzuen nire berri, goodbye Madonna. Mikeltxo. Eta orain egingo dutzu The Short Test. Eta The Short Test, normalan aukera bi ematen ditut, eta zuk bat aukeratu behar duzu. Konsienteki, igual hemendik hilabete da, beste gauza bat aukeratuko zenuke, bizitza da orain eta hemen izan. Orduan, zer nahiago zenuke? Txapelketa nagusiko finalean poto egitea,
ala Iturgaitzek Euskarako C2 ateratzeko irakasle izatea. Osea, poto bat egitea Euskarariko finalean edo Iturgaitzi klaseak eman behar izatea C2 atera dezan. Poto. Hombre, poto ez da inbesterako, sorbaloratuta dago. Bai, Euskal Herriko finalea alduta ja, total. Bigarrena, zer nahiago zenuke zure mito erotikoari ondartzan, krema eman beharrean pegamento industriala igurtzi, edo gehien gogaitzen zaituenak zuri krema ematea 40 graduko egun baten. Kola eman. Beintza berari. Beintzat ikutu. Ikutu hori da, beintzat. Hirugarrena, astebetez munduko hiritar bakarra izatea, ala, 7 urtez, jasaten ez dituzunekin, oea konpartitzea gauero. Astebete bakarrik. Oporrak, gentiaz, bai, superondo. Luzea da, egero ez dakigu nondik hasiko litzateken populatzen berriro munduan. Beste bat, delitu bategatik mirestua izatea, edo ustez handia den gauza bategatik gorrotatua izatea. Delitu bategatik miretxea. Delituak betiz dira txarrak, bakarri legaren kontrakoak. Ona! Hori da, Sabino Kuadrak esaten zigun guri Madrilen, Irlandako esaera batek esaten omen du, nire ustez Sabinoren antepasadoren batek, baina Irlandako esaera batek esaten omen du, egunero egin behar dela zerbait ilegala hogera joan baino lehen. Ados. Zoriontzua izateko. Airo dejo. Markatu nintza, gaur zozo indo horren inguruen, zoze ilegala. Zebra bide bat gurutzako. Claro, hori da, beste nivel baten. Ez duzu inorril behar. Zerrabide bat gorriak gurutzatzea berez, legez kontrakoa da. Hori da. Autopistan abiadura pasatzea, legez kontrakoa hau. Kargai deskargan aparkatzea, nik egin dudan moduan, legez kontrakoa hau bada. Apologiarik egin. Orduan, zer nahiago zenuke? Azkena? Bai. Bale, zer nahiago zenuke? Kuidau, Ilarte, txirri, mirri eta txiribitonen gabonkanten diskoa bakarrik entzuteko aukera izatea, edo zure musika gogokoena bakarrik brailen jaso izatea. Musika gogokoena, brailen. Ez dut musika askorik entzuten egia. Musika brailen letrak izango dira. Bueno, hor txerantzunak. Txano bero bat, hau paisa.